Kaixo egunon, ongi etorri Kalasan azkenengo teleberrira. Uda etorri da, hondartzara joango gara. Eta olak surfeatu ditugu. Ondo pasa horretan. Otilaren muturretan naukazu, eta izenezkoa da. Edatea, baina ni askatzeko hobe duzu. Bi azpainat ongi zer da? Be izkia! Balio du jateko, balio du ukitzeko, txalo egiteko eta nola ez, horri hau pasatzeko. Zer da, eskua? Gure azkenengo teleberria. Gauza pile kontatu izan ditugu kurtsoan zehar. Horrela gorpena nahi duzu, Adi, 11ko lehiaketako saria irabazi genuen. Hortu bat zerotik hasi dugu eta usta batu dugu. Elkar laguntzarekin gauza asko aurrera eraman ditugu. Eta garrantzitsuena, lehenengo mailatik zigarren mailaraino ulertu dugu talde lana ezinbestekoa dela asko ikasteko. Maiatzaren 30ean ospatu zen Castron, Espainiako trainelinen txapelketa. Gizonezko senior mailan Santurtzi nagusitu zen. Txapeldunaren ostean Ziermana kokatu zen eta 3. postuan Kabo. Emakumezkoetan Donostiarra Kaiabarrak irabazi zuen. Atzetik Deusto eta Kabo. Eguzki eklipse partziala Santurtzitik ikusgai. Aurreko ostegunean eguzki eklipsea ikusgai egon zen goizeko 11:00 aurrera ordu 1:45 minutu iraun zituen eklipseak eta punturik gogorena 12:09 gutxiagotan gertatu zen. Puntu horretan eguzkiaren 17% estali zen. Eguraldia ona izan zenez, hodeirik gabekoa posible izan zen fenomenoa ikustea. Hala ere, eguzki eklipse guztietan moduan betaurreko bereziak izan zituztenak bakarri gozatu ahal izan zuten ilargia eguzkiaren eta lurraren artean kokatu zen momentuaz. Galdu bazenuten hurrengoa 2022ko urriaren 25ean izango da, eta osoa 2026an. Ondo izan!